Bizitzea hasten da tren geltokian, gaur egun naiz eta berreskuratuta egonez, bere neurrixak eta etxia da bera. Orduan, bere neurrixak eta ez bakarrik neurrixak, osea, zutabiak lengua diaz. Orduan, hasten gara hor, gero joaten gara estazio kaletik, eta estazio kaletik kasinora. Kasinotik Ibarkurutzera, eta ja hor dao salto bat, gerra danboran hori dana erre eta bota egin zalako, orduan Errebal kalia da dana, San Agustin kalia bebai, orduan Elizaraino ez dago ezer ere ez. Eta bakarrik ikusten dugu hor Julian Etxeberriatik, bai aldatzeko eraikina, jaure gisa, Inarra. Inarraren jaure gisa. Eta gero ja hortik, Kalbetoi kaletik, ikusi Txirio kale da kale zaharrena Eibarren dagoena, zaharrena, hortik hasi zan Eibar, sortu zan. Eta azkenean udaletxean, Parian, gogoratzen Errepublikaren eguna.